Lino eraikin honen inaugurazioa amaiera ematen dio ikastolako eraldaketa pedagogikoaren lehenengo etapa honi. Duela 8 urte abiatu genuen, hausnarketa batetik abiatu genuen, ikusi genuen gure hezkuntza marko honetan pertsona, haurra izan bat zela protagonista eta zentroan egon bat zela. Irakasleek 2-3 urtetako hausnarketa baten ondoren, ikusi genuen beharrezkoa zela eraikinak ere eraldatzea. Azkenean eraikinak eta ikasleari eskaintzen dizkiogun espazio hauek beste irakasle bat baitira. Lehenengo esmalteriako eraikina aldatu genuen, eraldatu genuen, hori duela 5 urte izan zen, eta oraingo honetan Linoko eraikin hau. Eraikin honetan ikasleak aukera dauka bere potentziale guztiak garatzeko, bere beharretara egokitzeko, eta behaketa sendo batekin irakasle bidelagun izango du. Orain atxatzeko etapa hau amaitu dugu eta begiak lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan jarriak ditugu. Umeek esmalterian daukaten goxotasun eta askatasun horren jarraipena dugu hemen Linoko eraikin berri eta zoragarri honetan. Bestalde, umeek esploratzeko eta hezitzeko txoko eta espazio berri ugari dituzte, eta guzti honek lasaitasuna eta konfiantza ematen digu bai umeei eta baita gurasoei ere.